Kaixo, arratsaldeon, ze moduz ongi etorria ahora. Leire Vargasekin nago. Leire, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta zeure lehenengo liburua daukat eskuartien. Bai. Lehenengo galderi da ze sentitzen dan. Liburuet kaleratzen zunien. Bilustasun punto bat seguro baiet. Bai. Da gainera poesia izan da, zer esanik ez. Bai, uste dut badaudela poesia motak eta motak, baina orokorrean pertsonal samarra da, eta nire kasuan bada oso pertsonala, naiz eta baduen fikziotik eta abar, baina planteatzen dituen gauza guztiak badira oso pertsonalak, eta beraz, bai, biluste bat da zalantza barik, baina ilusio handiarekin datorren biluste bat, ez? Jendeak. Zergatik poesia? Izan lehikelako, ez dakit idazteko grina, jendeak badauka, eta hemen urte batzutako lana dau. Ez da egun batetik bestera egiten den gauza bat. Zergaitik poesia? Poesian topazu bideren bat zeozer kontatzeko eroso egoteko? Bai, idazten ditut beste genero batzuk ere, proson ere idazten dut, baina uste dut bide ezberdinak zabaltzen dizkidatela biek ere ez. Normalean prosan idazten dudanean fikzioa da guztia eta da beste pertsona baten paperetik eta abar, eta hemen hurbilago dago beti ni neu naizenetik eta nik bizi ditudan gauzetatik. Orduan, bai, idatzi izan ditut egunkariak eta abar, eta uste dut hau nahiko hurbil dagoela hortik ez, nahiko era natural edo instintiboan hasi nintzen idazten, duela urte desenteia, 14 bueltan izango nituen, eta bai, nolabait, tortzen zitzaizkidan ideiak eta refleksioak eta bar gertatzen zitzaizkidan edo ikusten nituen gauzen inguruan, eta ateratzen zitzaidan hitz neurtuan idaztea ez, eta gerora ikusi nuen niri gustatzen zait poesia irakurtzea, zergatik ez dut egin beharnik neuk horra irakurtzen dudan horretara hurbiltzen den zerbait. Esan diazu, 14 urtegaz edo idazten zeo zer poesia irakurle zarelako, baina hor bada urte batetik bestera nahi esan pertsoni asko aldatzen da. Azken 3 urteetako obra dau hemen gitxi gora bera, asko aldatzen zaran momentu bata. Ez dakitatzera begiratuta batzuk esan duzun ez doaz orain nigaz, edo bai, eta erakutsikot ze evoluzio egondan, ez da? Bai, hain zuzen ere, hori da bilatu dudana ez, uste dudalako lanak erakusten duela dela kontzientzia hartze prozesu bat gertatzen dena gehien bat helduarora igarotzen zaren garai horretan ez, beraz, badaude poema batzuk zeinekin gaur egunen naizen horren beste identifikatzen, eta agian nire helburua beste bat balitz kenduko nituzkenak, baina uste dut prozesu bat dela liburuak erakusten duena eta pertinentea dela hori horregotea ez, liburuaren hasieran eta amaieran ez gaudelako puntu berean, eta agian amaierako puntu hori non ikasgai eta bizipen batzuen emaitza ikusten dugun, hurbilago dagoela gaur egun sentitzen dudanetik, baina liburuak interes gutxiago izango lukeela prozesu bat erakutziko ez balu. Eta prozesu hori, gure kafetxu gelan, sekretuen gelan, esan diazu, gainera, neurtuta dagoela eta zeuk aukeratuta, hemen liburuak, poemak, egongo dielako 3 ataletan banatuta, zuloak, ateak eta zubiak, eta lana eman dizula azkenien Leire bakotxa leku baten jartzie, honek guztiak zeuretzat sortzaile moduen zentzu bat izatie. Bai, orain sentsazioa daukat, pentsatzen dudala ordena horretan, eta iruditzen zaidala superlogikoa, baina egia esan, denbora desente pasatu zen poemak antolatzen hasi nintzenetik puntu honetara eta antolaketa honetara iritsi nintzenera arte ez. Bai, beti ez da erraza ikustea benetan zeintzuk diren landu dituzun gaiak, zuk idazten duzunean nahikoera itxuan egiten duzula esango nukelako, edo behintzandik ala egiten dut, ez hain zaude sartua berba zehatzetan eta esaldietan eta sintagmetan, non gaitzaden batzuetan gainetik eta kanpotik begiratzea, eta esatea, hemen honetaz ari nahi hitz egiten, ez? Apur bat besteen lana irakurtzen duzunean bezala. Maizeko ere.
esan diodalako neure buruari, etzat esango adine. Etzat esango gaztiedan, no? Eta bitu, ezin nahi aguantatu. Borzinatut, ezin nahi aguantatu. Iruditzen zaidelako plus bat dala kasu honetan, leire, ze konstiente inzun, ze poema ederratien, ze liburu politxe egin duzun, zuk zeure 19 eta 45 urterekin, klaro, nahuelako esan duguna lehen, ez da? Zuloak, ateak, zubiak, zuloei buruz irakurtzen, ateei buruz, zubiei buruz, esperantza hoiek, min hoiek, danok ditugunak, eta da, betikue, baina era ezberdin baten idatzita. Eta azkarin hori da idaztaren magia be, bai, eta kantuen magia, beti gauz betikuen bueltan, baina ahots barri bategaz, eta iruditzen zait, era eder baten inzul hori dana. Eskerrik asko. Bai, egia esan nik uste hori dela egin handi batean literaturaren eta zehazki poesiaren xarma ez, bilatzea unibertsaltasun bat norberaren pertsonalean, ez? Lotura bat bilatzea nik senti dezakedanaren artean eta zuk senti dezakezunaren artean eta beste denok sentitzen duenaren artean, ez? Eta beraz, hori lortu badut, asko pozten naiz. Irun hiriko kutxa literatura saria, Alaineren liburua eta zeure liburua sarituak, eta gero azal zoragarri hau. Liburu oso politxe da. Papel aldetik, nola antolatuta dauen, poema okoitzak bere horri alde hartzen duelako, azal politxe hau. Marrubi bihotza hau. Bai, oso pozik nago egia esan emaitzarekin. Oso sorte duna naizela esango nuke, ondo tratatu eta zaindu nautela esango nukelako, beraziki kontuan izan da, sari baten bidez etorri denez eta denborak nahiko murritzak izan direnez, ez du samarri biri garela eta gehian ez dugula. Edo nik behintzat ez duela beste egoera batean gurako nuken beste eman liburuari bueltak ematen eta besteak beste adibidez edizio prozesurik ez delako egon, baina hala ere bai oso pozik nago emaitzarekin eta maketazioa zoragarria iruditzen zait. Gero sariak eta sariak dauzelako eta galdetutzut. Hau zer da, idazteko ematen dan sari bat, horrelakuek badauzelako, bekak eta idazteko saria, ez hau obrazuk bazten neukan, sari batera aurkezten zara, eta ematen dizute saria, idatzi duzune gaitxik, eta publikatzeko aukera eta diru sari bat. Hori da, bai. Bai, horren aurretik egon nintzen ni, denbora nahiko luzean lantzen, proiektu hau lantzen, ez eta asko aldatu da. Hain zuzen ere, hasi nintzen apur bat azken urtetako poemak biltzen eta txukuntzen, eta horrekin zeo zer egin zitekeen edo ez aztertzen, itxialdi famatu hortan, ez, eta gero hortik asko aldatu da. Zenbat jenta idazle nobel batentzat, leire, zeure kabuz argitaratzeko, igual ez da inerreza bez ez da? Sariek laguntzen dute horretan, eta segurazki kasun eta argitaratu behar da, eta ja, lotxadanak enduta, argitaratzen. Baina egia esan nik banuen gogoa argitaratzeko ez, eta zer egiteko horrekin aurretik ere, uste dut, asmo horrekin bidali nuela, ez aurretik egin nuen saiakeraren bat, ezen nahi bezala atera, baina uste dut une honean etorri zela, nik neuk ere beste leku batean kokatzen nuelako lana ni neuna izenarekin harremanean, ez? Aurretik oso atxikimendu handia neukan agian lanarekin eta aurreko prozesu horrek lagundu zidan distantzia pixkat jartzen eta ematen benetan daukan balioa eta ez gehiago eta ez gutxiago. Nik egin dut inoiz, liburu denda baten sartu, da titulo politxena dakon liburu erosi. Jakin barik ezer, edo azal politxena dakona erosi. Eta esango nuke, zuriek, nian banabil Durangoko azokan ikusten modaten dena ametxe den irudipena, eta azal hau esango nuke, ze titulo politxe eta ze azal politxe. Suposatzen dut batek baino gehiagok, bat baino gehiago hori dela trampan, besteak beste, Durangoko azokan liburu danak salduzuz. Bai. Nor hurbildu da?
Zer erra hori, zeuki guzti hori? Ezagun asko, gainera polita izan da, ezagutu ditudalako inguruko jendea, Durangokoa eta baina ezagutzen ez nuen, eta jendeak askotan uste du Durango herri bat dela, eta denok ezagutzen dugula elkar, baina egia esan nahiko herri handia da, eta ez da horrela, eta horren ondorioz ezagutu alizatea jendea oso polita iruditzen zait, eta gero, espero dut, nire inguruko jende askok badakit eskuratu duela, baina ni ezagutzen ez nagoen jende batek ere jakin-min horrek bultzatuta eta azal politak erakarrita aukera bat eman izana. Nondik dator titulua? Bestak beste zabaltzen badun, eskaintzak eta pesoa agertuko zaigu. Hori da. Pesoa agertuko zaigu erdibituta, lehenengo aipuan, nik aitortzen dudalako maite ditudala liburu, zabaldu daino zui, zelan hasten dan, eta aukeratzen dituzuen aipuak, klaro, horrek daukan arte guztiarekin. Ze aipu jarriko zu zure liburuen, hori oso ondo aukeratu behar da. Eta aipu ederrekin hasten dan, zeo zer esaten dut, aber ze pasaten dan. Nik uste hori, lehenengo aipua da, zuzen ere pesoaren tabakeria poemakoa, eta hortik dator izenburua, ez dut zehazki gogoratzen noiz irakurri nuen, baina amako paritu ziren alako ale ilustratu oso eder bat, eta irakurri nuen, eta izan zen ia fletxazo bat bezalakoa, ez? Argi ikusi nuen, hau da adierazi nahi dudana, ez? Edo hau da nik neure buruan daukadan irudia, ze egoeratan hitz egiten duen liburuko subjektu honek liburuaren zati handienean, ez? Eta irakurtzen duzunean, uste dut konturatzen zarela, dela egoera bat zeinetatik atera nahi duen, ez? Dena ametsa den irudipena, nik uste interpreta daitekela era oso polit batean, ez? Uste baduzu dena ametsa dela, izan daitekelako amets oso polit bat, eta baina nik ematen diodan forma da alako dena amets bat gogoratzen egongo bazina bezala ikusteari, ez? Eta ikustea dana urruti eta zuk ukitu ezingo bazenu bezala, ez? Eta orduan errealitatearekiko distantzia hori apurtu edo desagrarazi gurako luke protagonistak. Baina zezen txastio, esaten gabiltzena unibertsala eta bakotxak, aldagoen ulertu berean, ez da? Erdibituta naizena benetan, daukadan irudipena, irudikapena, izan nahiko nukeena, ametsak, errealitatea, azkain hor dut joku bat, eta ze puntotara arte gu ere jartzen garan, errealitatean euneko eun, itoko ginelako, ametsetan eunekoen galduko ginen bebai, badaukalako poesia liburu honek horretatik bebai. Apurtxuet, zer izan nahiko genukeen, edo gure arteko distantzia zer dan, baina aurrez aurre egonda zer egongo litzateken. Badau apurtxuet jolas horretatik, hain danok sentitu duguna? Bai, guztiz. Nik uste, hori, nahi eta ezeinaren arteko gatazka horrek zeharkatzen duela liburu osoa, ez, eta gatazka ezberdinetan edo egoera ezberdinetan azaleratzen dela, baina dela orokorrean bizitzako esparru guztietan bizi dugun zerbait, ez? Guztiz baldintzatzen gaituelako gure inguruak eta ondokoek ere badutelako euren autonomia eta guk zaila gaitezkelako gure ingurua aldatzen, baina egin batean bakarrik dagoelako gure esku, ez? Eta uste dut horrekin berradizkidetze bat dela liburuan zehar kontatzen dena, ez? Eta era berean kontatzen dela nola norbere buruarekin konektatzeko prozesuan hurbil zaitezkeen ere hasiera batean urruti ikusten den errealitate horretara. Zuloak ateak eta zubiak esan du, ze irakurriku zuloak engitxi gora bera? Ordenatzeko eta puzle egiteko erazen izan da? Zuloaken ze irakurriku? Nik esaten dut nolabait gaia deskribatzeko lan osoa dagoela hori. Lehen esan dudan bezala, kontzientzia hartze prozesu baten baitan orduan. Atal bakoitzak kontatzen duela kontzientzia hartze ezberdin bat edo esparru ezberdin batean ematen den kontzientzia hartzea, ez orduan lehenengokoa da fizikoki hartzen dugun espazioaren inguruko kontzientzia hartzea eta nola gure fizikotasunak baduen eragina tratatuak garen eran eta orokorrean bizi garen
eran ez, orduan gure gorputzarekiko dugun harremana azaltzen da hor, gure gorputza aldatu nahia eta ezina, nola egia esan naiz eta askotan hori sinetzarazi gura izan diguten, ez dugun guk erabateko kontrola ez da asko gutxiago ere gure gorputzarengan eta ari egiten dizkiogun gauzak eta inposatzen dizkiogun dietak eta abarrak baduten eragina gizatiarrak garelako. Lehenengo poematik sartzen zara eta eraikitako desira hoiek, kontraesan hoiek, esaten gabiltzana, ze sentimentu universalak, baina ze beharrezkoek gogoeta egiteko bai, ezta? Eta gero momentu baten desaikitzen zuz bakardadiek eta bar, ikaragarri ederra dalako, dinot, deseraiki hitza harina ikasi bauten nik, biderdi eginda izango nukeen. Bai, nik uste, hor, bi puntu daudela lanean, ez? Alde batetik konturatzen zara deseraikitzeak duen garrantziaz, ez? Eta badiozu, sinesten dut honetan, eta egingo dut lan honen alde, eta nik neuk izan gura dudana izatera llegatzeko, eta gero konturatzen zara, ez dela horren erraza norbere burua deseraikitzea, ez? Eta horretan sinesterarekin bakarrik ez dela nahikoa, eta hor badaudela prozesu batzuk. Ezinezko izango da, gainera igual, baina dinot, konstiente izatie, izan leikela deseraikitzea azkanin norbere esku dagoela. Noski, bai, eta nik uste hori dela agertzen dena, ez? Gatazka hori, benetan ze mugara arte eraman dezaket deseraikitzea eta non eman behar dut amore edo nolabait joaten utzi nire imperfekzio edo kontraesanei, ez? Ni ere zomorroa naiz tximeletartean, mamuak, beldurrak. Bai, oso presente dago hori ez, dagoelako idatzita identitate batetik, zeina ez baita identifikatzen hegemoniarekin, ez? Orokorrean, onargarria edo desiragarria dela irakatsi digunarekin eta horrek sentiarazten du oso zaurgarri eta eragiten dio kristoren ezinegona eta hain zuzen ere horregatik nahi du aldatu norbere burua lehenengo eta ordea, ostean konturatzen da agian baduela bere ingurua eta bere nahia bera eta bere desira aldatzerik, ez? Definizio horiek batzutan zezaila dan. Zezaila dan beti gauza bat definitzea, eta gainera gauzak ez dienei nahi zurrunek. Geure burue definitu, ez da? Bitu, ze minututan harrapatzen osun, gero ez ara hartu ez idaztea, ez itauntzea baino ez dela, zela saitasun idazten ez da nien, horri zuriaren bertigoa baina aukerak. Badauz orkeinu bat, idazteari, zure buruari sortzelan horri. Izan ere, liburuko lehenengo poemak idazten dituenan ez hainbeste, baina nik uste, azken urte hauetan, nik beti dadenik idatzi izan dudanez, eta beti eduki dudanez nahi hori idazle izateko, edo behintzat, idazteko, ez? Nik uste, segun eta nola bizi duzun hori, eta segun eta zuk zer harreman daukazun zeure buruarekin, oso gaitza dela benetan hainbeste edo aurrein garrantzitsuak iruditzen zaizkizun gauzak egitea bera, ez? Niri gertatu zitzaidan eta oraindik gaur egun gertatzen zain daiz eta lantzen nabilen, halako blokeo bat izaten dudala idaztearekin, idatzi nahi dudalako, baina alde batetik sentitzen dut egin behar dudala perfecto edo lortu behar dudala ariketa ideala, gutxiagorik ez diodalako onartzen neure buruari, hori alde batetik eta neure parametroi begira, baina beste alde batetik ere kanpokoek edo
industria literarioak zer gurako duen, ere badagor jokuan, eta mila gauza, ez? Baina nik uste hori izango litzatekeela. Ez dugunak idatzi, baina, sensibilidade bat otako zune obrarekiko eta jendarekiko esaten zune. Zelan idatzi zio zer? Benetan zuk idatzi nahi zune superrona izan behar dalako, klaro, zeure izenarekin doalako. Eta, klaro, da besti entzat bebai, hor, non dago horek hori ez da, neuretzat, baina zeuretzat bebai. Bai, nik uste seguruenik idealena litzatekeela, idaztea gorputzak edo gogoak edo uneak eskatzen dizuna, eta ostean aztertzea. Nik uste ez dugula idaztegon dugun guztia argitalpenera begira idatzi behar, edo helburu zehatz bati bea idatzi behar, ez? Azkenean, idazten baduzu, behar duzula, sentitzen duzulako, agian ez da beharrezkoa beti halako bigarren edo helburu final bat izatea, ez? Idatzi bestak beste azalaren kartografia bat egiteko, zederra hori. Tatuaje iribagako zu, bai, ikusten zut, bale. Tatuatzeko moduko poema dalako hauen bai, esan dugu, ateak, ze irakurriko ateak atalien? Ateak atalean daukagu bigarren kontzientzia hartze bat ideologikoagoa edo politikarekin lotuagoa, ez? Da, orokorrean munduari, bada, ate bat zabaldu eta munduari begiratu bat egitea bezalakoa, ez? Hor, ni poetiko hori edo konturatzen naiz. Gizartearen parte izatearen ondorioz, badugula erantzukizun bat, bizi dugun espazio hau gustuko ez badugu, ura eraldatzeko, ez? Eta posizio bat hartzeko horren baitan posizio politiko bat, ez? Orduan, hor agertzen da, azteko ideologia baten bilaketa, ez? Eta behin horrekin konforme nagoela edo, ari praktikan men egiteak dakarren gatazka, ez? Orokorrean bizigarenera ez datorrelako bat. Destioak, asperdurak, gauzasko dago hemen, gero ala ere, ze gaitasun daukazuen zuek atiek zabaltzeko, eta gero guk irakurle moduen, hemen politiko edan dana nik oso maitasunezko irakurtzen dudalako beti. Hau esate santatzen gorko urbiz hori berritxarrakin kantakaz, hau maitasun kanta bat berak, ez baina bai. Gero irakurri daitekelako azkanien, zelan irakatsi nire bularrari, buruarekin bat egiten eta barreta barrezta. Oso politikoa izan daiteken gauze bat, baina oso norberaren sentimentuak azlotu dagoena. Nik uste pertsonala eta desira eta sentimenduak ere politikoak direla, ez? Eta hor irakatsi digunetena eta helburu politikoak badaudelako horrekin lotuta, ez? Eta azkenean eragin bat duelako gure harremantzeko erak sentitzen dugunen, eta gure harremantzeko era dagoelako irakatsi diguten horren menpe, eta hasiera batean bilatzen duelako sistema bat elikatzea, ez? Eta egin geuzek azkanien eta eskaragu, zederra, onelako, esaldi, irakurrita geratzen zaranak eta inozu, klaro, hau egin, baina hau egin den nahi ni. Zer egingo dugu. Eta zubiaken, zer topatuko dugu? Azkenik... Hau esan ez maitasun esku dela. Bai. Dena maitasuna ez, ni oso... Dinot, hau dana azpimarratuta dago telefonia nire hone gustatu daztez. Bai, daude nik uste maitasunaren aldaera askor, ez? Norbaitek esan zidan zela bikote harremanen ingurukoa, nik bikote harremana badago, baina daude familia harremanak, lagunekiko harremanak, eta orokorrean, maitasuna. Eta bada kontzientzia hartze bat beste... Ausentzia esango nuke bai, edo maitasun baten ez da mina bez, baina ausentzia horrek edo eraldaketa horrek, bauzlako maitasun batzuk. Ez zaituztenak aldatzen, erabaten zeure buru ez duzun ezagutzen, hemen badaulako zeo zer, pasaten zaranin zure betiko plazatik eta zure betiko zuaitzak eta behituta, karoia nahi ni, ez da?
Eta ze gertatu da hor, azkanien traidore bat, nahi neure buruan, baina, klaro, aldatu nahia. Bai, azkenean hor, subjektua konturatzen da zeinen garrantzitsua den besteekiko duen harremana, ez? Eta nola ezin den bera bakarrik bizi eta benetan ez duen bera bakarrik bizi gura, baina hor, era ezberdinak dauden besteekin harremanak eratzeko eta ez dagoen bere esku harreman horien itxura erabakitzea, ez? Orduan, hor sortzen dira hainbat gatazka, nik agura dut eta zuk beste hori, eta... Eta gero, esan duguna, Supercat hau, Sarriren poemarekin. Bai, hor badaude hainbat referentzia, titulua bera erreferentzia bat da, Lord musikari Zelanda berritarraren kantari, eta gero Sarriren aipoa, beraz hor nazketa nahiko askotarikoa. Eta gero kontatzen zuen, momentu batzutan munduaren zabalera zer da, ezta? Zeuk eta neuk hartzen duen espazio hori. Apurtxu bet, esaten ego nahiena, behin da berriz, irakurri dugun arren, gizaki dan momentutik, oraindik ere sentitzen jarraitzen duguna, oraindik ere, ahots barriek dakartena, eta ikaragarri ederra da. Azkanien, ondori hori aldalako atara, ezta? Bizitzak aurrera jarraitzen du, eta sentitzen dugun bitartien idazteko motibo bat egongo da. Bai, eta nik uste sentitzearen garrantzia edo nik neuk pertsona oso emozional giza ematen diodan garrantzia ere azaltzen dela, badagoelako poema bat Harriz deitzen dena, hitz egiten duena, nola, une baten, ni neu, une horretan bizitzen den bilen zirkunstantziak direla eta sentitzen nuen oso sentitzen dituen oso urruti sentimenduak orokorrean eta iruditzen zitzaidan ezer ere ene bilela sentitzen, ez? Negola oso hotz moduan eta horren aurreko desesperazio bat ere badago, ez? Orduan dago gatazka sentimenduekin, baina dago gatazka sentimendu ezarekin ere. Nik gomendatuko nuke, poesia irakurri nahi dauen baten batek, eta, klaro, poesia hurbiltzeko topatu behar dalako liburu egoki bat, batzutan batzuk droga horra direlako, hau oso ondo dau, poesia hurbiltzeko baten batek ariketori egiteko, irakurtarraza oso ondo idatzita, Leire, zein da plana? Poema gehiago dauz, aurrera begira beste zer dako zu, bestak beste itzulpengintza ikasten zauzelako, eta itzulita badituzu geusetxuek be bai. Bai, narrazio pare bat. Zein da plana? Idazle izati da plana? Nirea bai, ez dakit munduarena niretzako zein den, baina bai, nik kurako nuke, ez dakit, nik hori poesia eta prosa printzipioz uste dut, bietatik hartuko dudala apur bat, ez nuke aukeratu beharrik izan gura. Eta oraintxe bertan gehiago nabil prosarekin, baina ez dut ezer zehazteko edo benetako spoilerrik egiteko, adenalako tanteoa eta... Baina, bai, zerbait egongo da, ziur, usten badidate behintzat. Leire Vargas, lehenengo liburuarekin, hementxe gauz, ia margarrenien be, alkarrik usten gara, ederra izango da zebretzatetan ebretzatu bai eta. Leire ederra, zu ezagutzi eskerrik asko Eskerrik asko, bardin. Eta segi gozatzen, eta esan dako, horren beste jende hurbilduta liburura, ia zer jasotzen zuen, eta ia gozatzen zuen asko, eta saria ematen dizun liburuek. Eskerrik asko, musika portzu bat, ostegunean plana ikaragarria Victoria Eugenian, besteak beste? Hipodromo isila, kalea beraba. Zaldunik gabeko brida hau norena da. Zeri egin aurre, nori eman bizkarra. Atzera ez begiratu,
gaindi ezazu langa. Zigorrari zigorkaba, zaldi emozionalak gara. Zaldunik ezean, o akaso karabana. Daramagun urdian, nordea brua ba. Ana Galarraga, arratsaldeon zelan zauz? Zoragarri, leire entzun ondoren eta guain kantu hau eta ondo. Ez da gure kasua izango, musikarekin ez dugula gozatzen, baina posible da, musikaz sentitzia? Hori da, eta da, bai, guretzako zineztezina bezala, niri asko interesatzen zait gai hau, ez bakarrik neuk ez detelako hori esperimentatu, eta orduan, bueno, interes bat da hor, zientziaren ikuspegitik nola ikertzen den, gustatzen zait, eta batez ere, iruditzen zaidalako dano gehala bereziak zerbaitetan eta komeni dala normalizatzia berezitasunak bezala zailkatzen ditugun hoiek. Eta horregatik uste importantia dela hitz egitea, adibidez hori, gaitasun horren ezaz, ez? Anedonia musikala da? Bai, hori da. Anedonia musikala izena, berez, 2011an jarri zuten, horrela teknikoki horrela definitu zuten, musika entzun eta ezer sentiarazten etzien, ez azperduraik ez izan daitezkelako sentimendu negatiboak, edo ez gustatzea. Edo atzera egitea. Hori da, ez hotz eta ez bero, hori da arraroena. Eta da benetan oso gauza arraroa, musikak gure gizartean oso funtzio oinarrizkoa daukalako eta evoluzioan izan da hasierako arte disiplina bat, ezinbesteko izan dena, guk gizarte bezala aurrera eramateko. Eta askotan hitz egin dugu, Ana gai ekartzen dugulako, gustatzen zaigulako, azkenien musikak, adinak aurrera egin ala, oroitzapen batzu galdu, eta musikak, hor eragiten diguztio, zer, bada oroitzapenetarako, sekulako tresna, erabiltzen da musika zientziaren ikuspuntutik gauza askotarako? Musikaterapia ere erabiltzen da, baita sendatzeko ere erabiltzen da. Kontrakoa? Egin dituztenian ikerketak ikusteko musikaren unibersaltasuna, legia danok ulertzen ote dugun berdin musika. Zederra izan zen hori, ahots batzuk entzuten genituena eta danok ulertzen genuen zehozter. Hori da. Frogatuta da hori unibertsala izan dela kultura guztietan eta garai guztietan. Eta balio du, beti izaten ditu gutxienez, lau funtzio hauetakoren bat. Izan daitekela edo dantzarako, pozerako, da baita ere taldea sortzeko, umeen hizkuntza edo umeekin relazionatzeko eta errituetarako. Hoiek, funtzio hoiek, hain dira oinarrizkoak gure espeziean, musikak ematen dizkigula, eta horregatik, da hain arrarua, musikak ezer egitea. Eta, hitz egin dut bi ikertzailerekin. Aldizkarian azkeneko irakurgai dauelako artikulua. Azala justu horri eman diogu gainera, deigarria dalako, eta hori bi ikertzailezko bi emakume gazte gainera, bakoitza bere aldetik eta bere ikuspegitik ikertu dute, eta ez zeukaten elkarren berri, orduan honek emango du, aurrera begira ere gauza gehiagorako. Baina, adibidez, ikertu dute, hauen ezaugarri hau daukaten pertsonen garunean, musika entzuten dutenean, bakarrik aktibatzen da entzumenarekin lotutako guneak. Alegia fizikoki... Hor zer ikusten da? Hor ikustia dago, gustatzen zaigunean, ez zaigunean gustatzen, eta gure musika favoritua entzuten ditugunean, ze gune pizten zaizkigun. Anedonia musikala dutenei, ez zaizkie pizten balorazio horrekin, emozio horiekin lotutako guneak. Bakarrik entzumenarenak. Entzuten dute eta badakite, adibidez, altu dagoen, baku dagoen, tonu grabeak diren edo agudoak, hori perzibitzia daukate. Eta ez hori bakarrik,
beste estimulo batzuekin bai pizten zaizkie emozioekin lotutakoak adibidez. Eta hau da ikerketa bat egin zuna ikertzaile hauetako batek, Noeliak, neurtuzun esperimentu horretan jartzen zieten musika eta hoien emozioa baloratu behar zuten, eta bestetik jartzen zituzten jokuan, dirua irabazi behar zuten joku horretan, ez? Eta sarila irabazten zutenean, neurtzen zuen nola emozionatzen ziren. Gai ziren emozionatzeko musika anedonia zeukatenak, baina ez zuten ezer sentitzen musikarekin. Eta hori da, ikusteko orduan pertsona hoiek, adibidez, musikaterapia esan duguna, ez da beraientzako. Hori da, ez du balio? Hori da. Ez di eragiten ez, Bai, eta terapiak eta zehatzen direnean, bideratzen direnean terapietara, ez da egiten aldez aurretik azterketa bat ikusteko pertsona horre justu, ze 103 eta 105 artean daukate, daukate esaten den gupilok ez daukagulako, anedonia musikala, eta orduan kasu hortan eluke balioko. Beraz, komeni da, aldez aurretik proba hori egitea. Claro, zelan dakizu kontrakoet dinot, ze plazterra ematen duen, kanta bat gustatzen zaizunin, letra bat ikasten zunin, letra batekin identifikatzen zaranin, kotxin topera jartzen zunin, kantaten zauzenien, penak kentzen dizkizunien. Ikaragarria da, honek erakiten duena. Eta hori norbera bakarka egon da, baina taldean gaudenean gainera... Konpartitzen zunien, esperientzia hori? Konpartitzen danen, eta hori adibidez neradeekin oso importantia da. Sozializaziorako bide nagusienetako bada, eta adibidez baita ere ikusi da pandemiaren hasieran itxialdia egin gendunean, zenbateko laguntza ematen zuen musikak, ez? Galdetegitan, baina mundu osoan egin dutenean, ze jarduera izan da gehien kontsolatu edo lagundu dizuna? Musika entzutea izan da gehien aipatu dena. Gero beste disiplina batzuk bai, pelikulak ikustea, eta irakurtzea, eta baina gehiena musika. Apurtxu bete esaten egon zarana? Ana, konpartitzen dunin esperientzia hori? Hori da. Eta orduan, beste ikertzailea justu nerabeekin egin du ikerketa, zeukalako hipotesia behar bada, anedonia musikala zutenek, izan zezaketela baita ere anedonia soziala. Anedonia soziala da pertsonekin egotea ez dutela atsegin. Eta hori espektro autistaren barruan gertatzen da. Bat ez guztiak, espektro autista oso zabala da, baina pertsona batzuek espektro horren barruan konpartitzen duten ezaugarria da anedonia soziala dutena. Ez dute bilatzen jendearekin egotea, eta gaina jendeak den onura sozial hori ez dute jasotzen, ez dute perzibitzen. Bere ikerketan ikusi zuen, baietz, askotan lotuta daudela bi ezaugarri hauek. Ez dute gozatzen musikarekin eta ez dute gozatzen jendearekin. Eta da, klaro, fonduan oso hain lotuta ditugulako ez da. Ze artikulu ez interesgarriak, eta ze derraz deguentzape bai, Ana beti zauzielako gauzak topaten, onelako gaiak zer zuez, zeu eurin gana edo eurik datoz zeure gana? Nino abila, bai. Edo zein ikerketa zer ikusi daukana artearekin oroar, eta beti irakurtzen eta arreta hundiarekin. Asko interesatzen zait, asko esaten dulako gutaz. Gustatzen zaizkidan bezala, arkeologiako kontuak eta guk gure espezian errotuta ditugun hoiek, ez da? Hoiek nola sortu diren eta nola garatu ditugun, uste asko esaten dula gutaz, eta bai, erakarri egiten haute, eta gero, sorte ikaragarria daukagu ikertzaile guztiak egoten dialako prest, bere denbora tarte bat hartzeko, guri esplikatzeko, eta... Aldizkarian irakurgai, esan dugu, aldizkari mundial horretan. Oso ondo dago aldizkari horretan irakurgai, eta sarean be noski irakurgai. Dana irikilan bai. COVID kontuei buruz hitz egingo dugu, barriro bege COVID-a, ere aurpegi txarren erakusteko prest datorrela, erakusten, besteak beste, umeen txertak eta hitz egiten egon gara badator, 78.000 txerto prest, umeen txertoak dira, Pfizerrenak dira, pediatrikoak dira, 11 eta 9 urte bitartekuek hasiko dira. Hori da. Eta, Eta zalantza? Bai, egia da, guraso asko dauzkate zalantzak, eta zilegiak dira, esan dugu ez, aurrek berez ez dute behar, txertorik berez daukatelako immunitate sistema prest virus honi aurre egiteko.
bere kabuz. Espada, badaude salbuespena, immunoeskazia duten umeak, edo beste komplikazio batzuk dituzten aurrak, eta horietarako bai eiziren gainera lehendikan ere eskatzen mesedez txertatzea babesteko, ezta? Baina bestela oroar gehienek ez dute berez behar. Orduan, alderdi horretatik ulertzekoa da, guraso askok, zalantzak eta errezelua izatea txertoa jarri ala ez. Egia da, txertoa oso segurua dela. Eta gainera, umei emango zaien dosia da guri eman zaigunaren herena. Pauta oso antzeko izango da, bi txerto izango dira, eta tartean utziko dituzte aste batzuk, baina onura pertsonala alderdi horretatik, gaitzaren ikuspegitik, ez da pertsonalduetan bezain nabarmena. Oain, onura soziala bai izan dezaketela. Zergatik, inzidentzia inbeste zabaldu denean, eskola batzuk eta gela batzuk, ikasgela batzuk eta itxi egin berri izan dira, eta hor umeek asko galtzen dute. Ez dute galtzen bakarrik ikasturtean eduki hezkuntza akademikoa, ez? Demagun baizik eta sozializazioerako ere oso importantea da. Eta gainera, badaude ume batzuk, etxean ezagukatenak egoera sozioekonomikoagatik eta nahikoa baliabide, eta baliabide horiek jasotzen dituzte eskolan. Beraz, eskolak irekita mantentzea eta gainerako jarduerak ere, ondoren egiten direnak, asko kirolarekin lotuta, edo marrazketa, eta hori guztia mantendu alizatia oso importantia da. Eta alde horretatik, bai onura pertsonala ere jasotzen dute txertatuta egon ezkero. Eta hemetik jarraituko dugu, onura sozial hau azpimarratu nahi dudalako zurekin eta galdera asko ditut, besteak beste lagun bati arratsaldean esango diogu gaur zain dagoelako, pandemiaren arauak gomendatu zenidan zuk niri, zer ba? Pandemiaren arauak, erreportajea, eta apurtxu bete Zuriñe Rodríguez daue atzien elkarrezketak eta egiten, eta esan zenidan ikuspuntu aldetik interesgarria iruditu zitzaizula. Ikaragarri, zergatik, azaleratzen dituztelako ezkutuan edo bazterrean edo albo batera uzten ditugun hainbeste eta hainbeste ez dira bazterrekoak. Osea, dira gurekin daudenak eta gu gara. Gu horietako edozein izan gaitezke. Baina ematen du gure gizarte honetan eredutzat hartu ditugunetik kanpo dauden guztiak, horiek ez dira existitzen da horientzako arauak beste indar batekin eta inkluso violentziarekin, ez? Eragiten die, eta horregatik oso gomendagarria iruditzen zait. Zuriñe Rodríguez daukagu zain, Zuriñe arratsaldeon, ze moduz? Kaixo, arratsaldeon. Zuriñe, ikuspuntuak zabaltzeko ariketa bat izan da orduan hau, helburu hori da? Bai, helburua da pixkat begirada irekitzea. Guri geneukan sentsazioa, azkenean pandemia danoi eragin digula, eta hori horrela da, edo horrek hartu dezake koronavirusa, baina danok ez dugu modu berdinean bizi, eta danok ez gaude modu berdinean babestuta koronavirusaren kontra eta pandemiaren kontra, ez? Asko hitz egin da, ez? Babestu behar gara nola txertatu, hori da babesteko modu bat, ez? Baina segurtasuna ez da soilik hori, ez? Segurtasuna adibidez izan daiteke osasunaren eskubidea izatea, ez? Eta adibidez poblazio migranteko jende asko eskubide hori ez daka bermatu, eta beraz koronavirus horren arauetatik kanpo dago, edo pandemiaren arauetatik kanpo ubikatzen da, ez? Zuriñe, testigantzak jaso nahi izan dituzu, eta testigantza horiek jaso nahi izan dituzue, eta horretarako irudietan ikusten ari gara, elkarrizketa ezberdinak, jende ezberdinarekin, norengana jo duzue, eta zergaitik, nondik sortzen da, ariketa hau egiteko, ikusentzunezko hau egiteko ideia? Ideia zen gure alboan dagoen jendea gu gara, zana oso ondo ezaten zuen gu gara horiek, eta junginen bizkat bere testigantzak. Nik uste egunerokoan edon horrek hitz egiten duen gaiak dira, ez? Gu jo gara adibidez, LGTB komunidadearen gan, hortze ateratzen damet, eta berak oso ondo azaltzen digu nolatan pandemia adibidez, etera horaua, konfinamendua, etera dagoa indartu indu. Zergatik, zen jende asko, gazte asko adibidez, ez? Pixu batean bizitzirena bere lagunekin, eta armairutik kanpo zeudenak, koronavirusa llegatu,
konfinamendua llegatu, etxera bueltatu, gurasoren etxera bueltatu, seguru egoteko, pandemiaren aurre seguru egoteko, baina armairua sartu indira berriz, hori da violentzia berri da, ez? Hori da pandemiak sortzen duen arau berri bat, ez? Beraz, egon gara adibidez LGTB komunitatearekin, baina egon gara ere mugimendu antiarrazistarekin, horiek oso modu bortitzean bizi izan dute pandemia, zen defendatu behar ditugun subjektu horiek, normalean zuriak dira, paperak dituzten horiek dira, eta hortik aparte dauden jende guztia ez da babestu beharreko subjektua, baizik eta justu erasotzen gaituen hori, ez? Pandemian areagotu indira adibidez operazio polizialak jende migranteen kontra, ez? Horiekin ere hitz egin dugu, eta baita ere hitz egin dugu adibidez erresidentzietan dagoen jenden senideekin, ez? Nola bizi izan da, adibidez, jende heldua, zahartzaroa, ez? Zahar horretan, gure helburua izan da, ez? Zaharrak esiltzea, helduak esiltzea, baina nola harremantzen gea osasunarekin edo nola egiten diogu eure beharrei aurre, ez? Hori da guri kezkatzen ziguna. Zurine, zu beste ikerketa batzutan bebai, eta eduki dugu alkarrekin berba egiteko aukera aurretik bebai, bestak beste feminismotik eta bar, gauza batzuk oso agrien geratu direlako, esaten genuen nien, zaintza erdigunera, ez dakit baten batek ulertu badu hau, baina COVID eta gero iruditzen zait oso ulergarria dana. Ez dakit lortu duguna, baina ulertzen dugu zer eskatzen da hau esan eta gero. Bai, egia da feministok lan handia egiten dula, baina batzutan gure leloak kostatzen da ulertzea, ez? Eta esaten dugunean zaintza erdigunean ikustut koronavirusa, ez dakit lortu dugun zaintza erdigunean ipintzea, baina bai lortu duguna da ikustaraztea zaintza barik ezin garela bizi. Ez? Zaintza beharrezkoa da justu bizi arauteko, ez? Eta hori da pandemiak ekarri diguna. Pandemiak ere ekarri digu, eta mugimendu feministak eta feministok asko esatzen dugu, ez? Bizitza da mugitzen gaituena, ez? Eta ikusi dugu bizitza segurua ez denean, segurua ulertuta oso modu anitzean, justuki ez dagoela bizitzarik, ez? Ezin diogula aurre egin bizitzari kapitalara begira eta ez bizitzei begira, ez? Eta hau erakitze dugu, ni badaukat zalantza eta nahiko pesimista naiz honekin, benetan gure irtenbidea emango digun paradigmaren aldaketa edo berriz bueltatuko garen leku berdinera, ez? Koronavirusa eta pandemia behin pasata, ea benetan konturatu garen ze beharra dugun sistemari buelta emoteko eta beste logika batzuetan pentsatzeko eta gure bizitza bera diseinatzeko. Leku berdinera edo posizio gogorregoetara? Barkatu? Leku berdinera bueltatu edo posizio gogorregoetara? Bai, hori da. Ofensiba bat egon daiteke, ultraeskuina bai ikusi dugu, baina ni badauket sentsazioa ere pandemia honetan naiz eta zaintza jarri dugun erdian, zaintza egin dugunak berriz ere emakumeak izan gara, adibidez argi ikusi dugu dokumentala egiten, elkarrizketatu ditugunean egoitzeko familiarrak gehien bat emakumeak ziren zaintza hori egiten zutenak, ez? Eta gaur egun halaxe da, ez? Momentu honetan izugarrizko krisialdi ekonomikoa dator, ikusi beharko dugu nork kaleratzen duten gehien. Nik ezagutzen ditut erresidentzako emakume asko, orduak eta arduak eman dituztenak pandemian lan egiten, eta gaur berriz ere greban daude, ez? Bere, lan baldintzak ez dira hobetu. Orduan, ni ezait bat ere gustatzen, baina nahiko pesimista naiz honekin, ez? Eta badaukat sentsazioa regresio puntu batera bagoa zela, ez? Bueno, esaten gabiltz, pandemiaren arauak jokatuta apurtxu bete bebai izenarekin, barautik kanpo edo erdigunetik kanpo daudenen testigantzak batu, dokumentala sarean ikusgai dau, eta esaten zabiltzen da, kudeak eta honek jende asko bazterrerago utzi duelako. Bai, bazterrak bazeuden, eta bazterrak bagaude. Nik uste bortitzago jo duela pandemia bazterra hauen kontra, ez? Eta izugarrizko regresio bat sortu da, ez? Arauaren erdian dauden hoiek ikusi dutelako margetan gauden guzti hoiek etzai modun, ez?
eta hori areagotzen du violentzia. Ez margenak berez nik uste dut interesgarriak izan daitezkela, ez? Badaukagu iruditegi bat, zen margenak dira erdigunera ekarri behar ditugun hori, ez? Eta batzuk oso eroso eta oso gustora gabiltza margenetan eta hortxe egon nahi dugun, ez? Gauza da margenan gauden guzti horiek bizitza merezi dugun subjektuak garela, eta eskubideak eta gure eskubideak bermatuta eduki behar ditugun horiek gea, ez? Eta nik uste dut horrekin lan egin behar degula, ez? Gauza ez da eterarauara bueltatzea, gauza ez da erdigunera bueltatzea, baizik eta anistasun guzti hori kudeatzea, ez? Covidaren ondorioz, shock kolektibo baten ondorengo gizartea gara, esaten zenuen dokumental honen harira zurina apurbet, eta esan duguna, inflexio bat dakar horrek danak, eta shock horrek, ez dakik gonora eramango gaituen, batzutan baikorra gauz, beste batzutan ezkorra gauz, baina argi dau, aldatu gaituela honek danak. Bai, eta nik uste segitzen garela, sok horretan, ez? Eta ez da besterik ez ikusi behar osasun mentalako ospitaletako unitateak, izugarri igo da, bide batez Euskadiko Aurrekontuetan ez da igo osasun mentalerako partida, eta hori ere esaten diguten nolakoak diren gure apostuak, baina bai, eman digu, gu gizarte oso soziala gea, eta hau izugarrizko inpaz bat izan da gure bizitza, eta segitzen du izaten orain dino, ez? Ez dakagu bizitza normalizatua, edo behintzat guk normaltzat jotzen genuen bizitza hori, ez? Eta hori landu behar da, gu beti esaten dugu, ez? Ondorioak ez dira soilik epidemiologikoak izango, ez dira soilik osasunekoak izango, baizik eta psikosozialak ere izango dira, eta psikosozialitate horretara begiratu behar dugu, ez? Gure afektuak, gure ukitzeko beharra guzti hori landu behar dugu berriz, Ni gogoratzen dut, ez dakitzuek, baina ni gogoratzen dut pixkat deseskalada momentu horretan, ni jo nintzela taberna batea, eta alboan nekan pertsona bati, zorbaldan eman nion kafea eskatzeko, eta harritu nintzen, ez? Eta niri asko impresionatu nindun hori, ez? Nola, ohitu nintzen ni ere, alboan dakat hori ez ukitzera. Eta hori da eragin bat, eta ukitze behar hori badaukegu, batzutan ezin dugu egin, zeron hortxe virus bat dago, baina hori ere errepentsatu behar da, politizatu egin behar da, eta hori ere erreperatu behar diogu, irtenbidea ez delako soilik txertoa garrantzitsua da, nola ez, baina horretan ez du jarri behar gure indar guztia, sino izugarrizko sok hori kronifikatu egingo da, eta kronifikazio hori depresioak ekarriko ditu, suizidio tasak seguramente iguko dira, izugarrizko ansiedade kuadroak dare, eta hori arduratu behar, hortaz arduratu behar gara gizarte modun, eta ez modu individualean edo familian bizi, Hori da, geurie kolektibo eginda, puntu horretan egon garalako bai umien txertaketari buruz berbetan egon gara, eta ez da geurie da, azkanien, kolektibo horri begira zer egin beharko genuken. Zuriño Rodríguez, plazer bat, zurekin berba egitea, eskerrik asko. Eskerrik asko. Apurtu betan azteupe bai askotan jartzen zu, fokua honetan guztian. Bai, ezinbestekoa iruditzen zait, eta aurrak adibidez horrezia azaltzen, baina aurrak izan dira hasieratik, nola arrisku berezkorik ez daukaten osasunaren ikuspegitik, era bat ahaztu dira, ez dira kontuan hartu estrategiatan eta bere nongizate psikikoa eta soziala ez da bat ere zaindu. Ez da bakarrik virusa, daude beste alderdiak osasuna da, fisikoa, psikikoa eta soziala. Eta gainera, ikusten nahi geha, txertoarena, noski ematen digu babesa handi bat, baina horrek konpontzen du bakarrik, alderdi bat eta neurri batean. Baina gainerako guztirako beste erabateko irtenbideak pentsatu behar ditugu, lotuta daudelako gainera, ingurumen krisiarekin eta krisi sozial oso gero eta larriagoarekin gainera, eta etorriko dia gehiago, etorriko dia aldaerak, etorri dian bezala ez da, eta Omikron azkenekoa daukaguna hor zaintzapean, eta pixkat kezka edo eragiten duna, baina... Galdetu nahi duzu aldaerei buruz, eta portxuetek gogorarazi, jendeari aldaerak ez lan sortzen dien, azkenien, mundu osoan jende asko txertatu barita, eta virusa mutatzen du etengabe pertsona batetik bestera, eta iragarpen horiek, bestak beste ziguetako burua, egonda irratian esaten aurre ikusten dela, aurrera begira, ziguetako oeak ere betetzen joango direla urrengo egunetan, aurretik esan dugu, 70
118.000 txerto iritsi dira Euskal Herrirako, txandak hartzeko eguna da, bihar hasiko dira txertaketa horietan, eta gure informatibetako lankideek egin zuten asteburuen horrelako erronda bat, Estatu Batuetan, Israelen eta Erresuma Batuan kontu hau nola dagoen geuri azaltzeko. Hemen Estatu Batuetan orain arte 5 eta 11 urte bitarteko 5 milioi ume txertatu dira eta ospitaleetan ez ezik, eskoletan, museoetan edota supermerkatuetan ari dira dosiak jartzen. Hori bai, guraso askok oraindik ere zalantzak dituzte eta adin tarte horretako 23 milioi ume txertatu barik daude. Horren aurrean gobernu lokalak neurri murriztaileak hartzen hasi dira. Hemen New Yorken esate baterako asteartetik aurrera gutxienez dosi bat jaso ez duten umeak ezingo dira jatetxeetan, museoetan edota zinemetan sartu. Haur txertaketa 3. astean sartu da Israelen eta makaldoa osasun ministerioak kaleratu dituen azken datuen arabera 100.000 haur baino gutxiagok hartu dute lehen dosia eta adin esparru honetan 1,2 milioi haur daude estatu juduan. Eztabaida irekia dago komunikabideetan adituen artean eta momentuz txertaketaren kontra daudenek irabazi dute. Hauek diote gaixotasuna oso arina dela adin honetan eta beraz txertoa ez dela ezinbestekoa. Erresuma Batuan ez dira txertatzen ari 5 urtetik 11 urtera bitarteko aurrak. Izan ere, medikamenduen agentzia britaniarrak oraindik ez ditu onartu aurrentzako txertoak. Espero da datozen asteetan iragarriko dutela zerbait eta horren ondoren txertaketaren kanpainarako aholkatzen duen aditu taldeak aztertuko du gaia. Beraz, hemen Erresuma Batuan aurreikusten dute aurrak txertatzekotan udaberri aldera hasiko direla. Hortxe bertak beste, radiografia munduan leku ezberdinetan 80%ko eraginkortasuna izango luke, eta momentuz ez dau ondorio larririk. Ez, eta eraginkortasun hori da beraiekiko, baina gainera, gero laguntzen du baita ere transmisioa jeisten. Badakigu ez dula eteten, ez, gure artean bezala, helduetan ere erdira edo jeisten du, eta umeetan, umiak zenbat eta txikiagoak izan, orduan eta gutxio transmititzen dute. Orduan, bueno, transmisioan ere lagunduko du alegia. Aitona amonekin, edo adineko pertsonekin, edo gaixotasunengatik eta zaurgarriagoak diren pertsona horiek, naiz eta txertatuta egon, 100% babesten ezunez, bueno, gainera, ez zaio behintzat iritsiko ainerrez ume baten bidez ere virusa. Hori ere, bueno, kontuan izatekoa ere bada. Bagabiltz. Populazio osoan nola laguntzen. Hilabete asko kontu honekin, igual 20 hilabete edo, eta basabiltz, divulgatzaile lanetan eta zientzialarien ikerketak irakurri, zeure begietatik eta galbaetik pasatu eta geuri azaldu geuko betu ulertzeko, zeure iritzia orain egongo dalako guraso asko gu ikusten? Bai, bueno, nik hori begiratzen dut bastante zertan dabiltzan, eta adibidez Kuban 2 urtetik gorako ume guztiak txertatzea erabaki zuten, kanpaina martxan jarri zuten, eta dagoeneko 2 urtetik gorako 180 txertatuta daude. Bueno, jakinda esperientzia hori daukatelaan eta horren alde egin dutela, nik uste dut, ikusita beste herrialdetan ere nola egin duten, enuke errezelo handirik izango. Desde luego, segurtasunagatik ez. Egon daitezke, beste zalantza biek, ez etikoa da txertatzea bestein mesede egiteko, bai, osasun publikoaren ikuspegitik, bai, baina beraiei ere ekarriko die onura alderdi sozialetik besteik ez bada. Inzidentziaren gorakada ikaragarri honek beldurtu beharko gintuzke, Omikron da, aldaera berria da, hau dana eragiten duena? Bueno, ez, oraindik Omikronen eragina, ez dakigu zenbaterainoko izango da, oraindik ez dugu dana neurtu ez dalako. Ez du delta alboratu, hasi da azten. Ez hau etorri da deltaren gati, txertatu gabekoen inzidentziaren igoera horrek ekarri dulako, pixkanaka besteon gana ere iriste, eta askotan aipatu dugu, gaina badaude adintarte batzuk, oraindik ez daudenak txertatuta, eta horiek nire apustuaren kontra, galdu egin dut, orain honetan, adibidez COVID pasaportia dela eta batzuk animatu egin dira txertatzera arrazoi hori dela, eta
Ba, bueno, beste arrazoi asko bururatzen zaizkin nahi hobeak txertatzeko, ez da, eskuzabaltasun gehiagorekin, baina tira, kontua da txertaketa dala soluzioetako bat, baina ez bakarra, eta ez euneko eraginkorra. Orduan, ba, horretaz aparte jarraitu beharko deu bestelako... Bueno, besteak beste, COVID pasaportea eskatu zuelako Eusko Jaurlaritzak, sektore ezberdinetara zabaltzea ostalaritzaz gain gimnasioetan, zentro soziosanitarioetan, egoitzetan, eta bar, eta ustez, onartu daiteke hori bai. Badaude beste bide batzuk, adibidez Asturiasen... Horrek dakartzan kontrako iritzi guzti. Horregatik. Badaudela beste bide batzuk, dela adibidez Asturiasen egin dutena, COVID pasaportia alboratu dute, eta egin dute barrualdiak, ze azkenian, helburua baldin bada COVID pasaportia daukanarekin barrura sartu eta barrua segurua dela bermatzea, badakigu hori ez dela guztiz horrela, txertatuta egon arren, egon zaitezkelako infektatuta. Orduan, Asturiasen egin dutena izan da, barrualdeetan behartu CO2 neurgailuak izatera, eta iristen lanean 800 edo, orduan, edo bermatu aireztatzearen bidez airea berritu egiten dela eta segurua dela bertan egotia, edo ustu, eta aforua jetxi arte maila seguru batera CO2 neurgailuak ematen digun neurria. Hori bada, beste modu bat, jarraituko dugu kontuarekin, Ana Zalantzabarik, hemen egunetik egunera gai ezberdinak ditugulako lantzeko plaster bat betiko moduen Ana Galarraga, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko txeko guztiei hortxe gotierren bihar arte.